Ba, bueno, netzako prozesu hau, ba, kriston, interesgarri izan den, ba, pixkanaka ire bizitzi ezautzen jutie, eta hori dana ezautzea eman alizetie. Eta nik uste nahi importanti dela, olako proiektuek aurre ateatzie, ba, bueno, gure ingurun bizi dien emakumeen bizitzak ezautzeko, eta baita ere uste nahi ba, ire bizimoduek guk emakumeen bizitzan inguruen dakeun iruditegile aberastu iten dula. Eta bueno, ba, baita ere, ba, gerra kontestutan, askotan emakumeek ba, biktima roletan egoten ditunelako, gerra edo gatazka kontestuetan. Eta ba, El Salvadorreko esperientzien eta hemengo beste esperientzia askotan ere ikusten den, ba, emakumeek egiten dituzten hainbat eta hainbat lan beharrezko diela, iraultza horiek gauzatzeko eta burruka horiek aurre ateatzeko. Eta lan hori danak balioen jartzi ere, ba, zaken liburu honek helburu bezala. Bueno, nei... Ba, suposau zien emakume bezala lotza batzuk galtzi, eta beste aldetik ba, kontatutu eta guztiak pixka bat sentitu arazin daun bilutzik, eta horre ukidet borroka eskerrak Baleirek eukizuen pazientzile ni konbentzintzen. Baina uste dut, ba hori, emakumeok ez gaudela ohituta horrelako gauzekin eta beti atzera egiten dugula, ez? Lotza dala, ez dakiz zer dala, eta beti ba, kiskurtzen gera eta atzera egiten dugu, ez? Nik uste dut badala garaia, ba, lotza eta gauzo edanak gainditu eta bueno, ba, gu emakumeen nortasuna eta espazioa bilatzea. Eta, bueno, bestaldetik ere, ba, gustora nago, Leirek izugarrizko lana egin du, sekulakoa egin du, eta sekulako pazientzia aukidu nerekin. Eta gustora nago ere, ba, bueno, ba, horko esperientzi horiek guztiak, herritarrekin partekatuko ditutelako, emakumeekin partekatuko ditugulako, baina lehengoan esaten nion Leireri, beti bilatzen ditugu gauzola bereziak, ez? Zergatik ez da idazten semeak euki ditun ama baten bizitza esperientziataz, edo emakume batek 40 urte lanean jardundun esperientziataz. Nik uste gauzo edanak baloratu behar ditugula, ez da? Eta ez beti, ba, espektakuluaren gizartea, ez? Zarrean oraindik lengoan esan zuen bezala dana da, ba, jo, ez dakit gerra, ez dakit zer, eta horko esperientziak. Nik uste eta esperientzi xumeak, eta hori emakumeok egin behar dugula. Zeren inork ez digu baloratzen gure lana, emakumeon lana, eta liburuak idaztea horri buruz, ba, ez dakit, lehenengo igual, arraro egingo litzake, baina nik uste dut behar dela, ez da? Thank you.